Euskarazko literatura saria Uzue Kapa Olaza eta Biurguneko Naza liburuak jaso dute. Euskarazko haur eta gazte saria berriz Leire Bilbaok eta Barruko Hotzak liburuak jaso dute. Eta azkenik literatura lanaren ilustrazioa Maite Mutuberriak eta Irrimola lanak jaso dute. Arratsaldeko 6etan Tabakaleran izango da ekitaldia. Lourdes Otaegi, Kanela Bakak, Jon Martinek, Jurre Ugartek eta Josu Jimenezek osatu dute aurtengo epaimaia. Euskarazko literatura saria Uzue Paolazak eta Biurguneko Naza liburuak jaso dute. Euskarazko haur eta gazte saria berriz Leire Bilbaok eta Barruko Hotzak liburuak jaso dute. Eta azkenik literatura lanaren ilustrazioa Maite Mutuberriak eta Irrimola lanak jaso dute. Irrimola da jolasteko liburu bat, oso ume txiki-txikiendako, eta bertan aurkituko dituzte 8 protagonista, kalera doazela jolastera, eta iragartzen dute irrimola datorrela. Zer da irrimola? Irria eragiten duen zirimola. Liburu honek kontatzen du ume baten egunerokoa soinu banda baten bidez. Hau da, esnatzen denetik, lokartzen den arte, bere inguruan dituen soinu, zarata, musikak hartu eta horiekin poema bisual eta jostagarriak egiten du. Eta zer erabili ditugu? Batetik kaligramak eta bestetik onomatopeiak. Kontatzen dituztu gauza asko, ipuiak direlako, 9 dira eta bakoitza independientea da. Uste dut gai batzuk aukeratu behar banitu arrostasuna izango litzakela nagusia, lurrek bere inguruarekiko, bere buruarekiko, sentitzen duen arrostasuna boterean dauden diskursoak bereekin talka egiten dutenean, arrostasuna edo egokitu ezina individu ahul bat izanik makroestruktura guzti horien azpian, eta esan duan, ze aukera dago hor duintasunerako edo moralerako edo koherentziarako. Zetorren bueltan dabiltzela ipuiak. Saridun bakoitzak 18.000 euroko saria izango du, eta beste 4.000 euro eskura ditzake bere lana beste hizkuntza batean argitaratzen bada. Sari hauetan helburu nagusi bat dago, eta da zuei, sortzailei, rekonozimentu bat egitea eta jendearen aurrean aitortza publiko bat egitea zuen lanagatik. Eta horrekin batera animoa eginkizun horretan jarraitu dezazuen. Ekitaldia ostegun honetan arratsaldeko 6etan Tabakaleran izango da. Zoriontzeko berba bakarrik dauz, ospatzeko egunera, ospatzeko, negarreiteko, besarkak emoteko, esateko, ostia, bide luzea izin den arren, lortu dugu, egin dugu posible. Borroka hau aspaldiko partez dator, da 1986ko ordezkariak ere baditugu. Heldu da bai garaia, udalerria gara, denon lanari esker, zorioneku, eta mailugarrenak gara. Gora Usansolo eta Usansolo herria da. Hay que tenerla de cemento armado para insultar a profesionales que se han pasado años de su vida estudiando Derecho y una oposición, cuando el único mérito que tiene usted es haber estudiado en profundidad a Pablo Iglesias. Quiero solicitar que se incorpore al diario de sesiones la violencia política que se está ejerciendo en este momento en la sede de la soberanía popular, para que no se borre, para que después de mí no venga ninguna, para que todo el mundo pueda recordar la violencia política y a quienes la ejercen. Y también para que se pueda saber que las feministas y las demócratas somos más y les vamos a parar los pies a esta banda de fascistas con más derechos.
Zapatu goizaldean gizon batek bere lankidea bortxatu zuen Eibarren. Ez da lehenengo aldia eta ez da azkena izango. Sistema heteropatriarkal bortitz batean bizi gara, eta horrek emakumeenganako etengabeko zapalkuntza da violentzia eragiten ditu. Violentzia horrek gainera gehiegitan lankide, lagun, aita, irakasle edota gertukoen aurpegia du. Erasotzaileek gehiegitan gertutasun horrek ematen dien aukera erabiltzen dute emakumeak erasotu eta bortxatzeko. Asko dira gainera gertutasun horretan oinarrituta erabiltzen diren erasotzeko bideak. Lagun, lankide edota gertuko emakumeak mozkortu eta aukeratzeko gaitasuna gutxitzeko, insistentzia, erasoak txantxa gisa ikusarazi nahia, nahi baino gehiago hurbiltzea, emakumearen ezetza ikusi eta ulertu nahi ez izatea, gorputza eta ahotsa isilarazi nahia, berriz ere insistentzia, ukituak, gehiegizko hurbiltasuna, isildu, isiliko beto zaude, zer duzunezka, ondo pasatzen ari gara barren, eta jazarpenak, eta bortxaketak, eta irailketak, eta abar luze bat. Zure gertuko pertsona bat zen, eta zugan zuen konfiantza erabili zenuen lankidea bortxatzeko. Ez zuen nahi, baina zuk isilik nahiago zenuen. Ez duzu lortu eta ez duzu inoiz lortuko. Esan bezala ez da azkena izango. Baina geroz eta gehiagotan badakigu nor zareten. Eta askotan babestuta sentitzen bazarete ere, gaur eta beti aurrean izango gaituzue. Oraingoan, erasotutako emakumearen ausardia ere ekarri nahi dugu lehen lerrora. Eskerrik asko borroka feministan jarritako konfiantzagatik. Jakin hemen egongo garela, gaur eta beti, behar beste laguntzeko eta babeste emateko. Eta egunero bezala, eguneko elkarrizketaria eta irekiko diogu, horretarako gaurkoan, gurean daukagu Miren Elgarresta, Emakundeko zuzendaria, eguerdion, ongi etorri. Eguerdion guztioi. Bueno, azaroren 25, emakumeen aurkako indarkeriarekin amaitzeko eguna, eta aurten egindako kanpainan gizonengan jarri duzue fokua. Ez da zer ez duzu ulertu nahi, bakarrik bai da baietz leloarekin. Nondik dator planteamendu hau? Bueno, egia da testu ingurua egokia zen, aurtengoa, baina izan da aspalditik edo guren artean eta barajatu egin diren eta gaien artean, ez? Eta baitare gure gogoetan egiten zana zen gehiegitxo jartzen genuela fokoa biktimarengan, emakumeengan, eta bazen garaia gizonen aurrean eta interpelazio hori edo jartzea. Eta horrela, egia da baitare testu ingurua egokia zen, guretzako hainbat faktore tarteko eta usartu egin ginen, gainera niretzako baitare beste elementu gehigarri bat eta berritasun bat, eta izan da erakunden artean aspaldiko partez modu bateratuan eta egin diogu honi aurre. Eta nolako harrera izan du, batez ere gizonen artean, kanpainak? Nik oraindik ez dut pulsatu gizonen artean bakarrik eta nire inguruko hurbilekoan, eta baitare gutxi batzuekin. Nik uste dut oso harrera ona izan duela, niretzako irudian eta, nolabait oinarri kontzeptual bat ere atzean ere badago, eta oso ondo bereiztu nahi genuen, gizonezko kolektibo gisa, gizonez osatuta, eta nolabait gizon erasotzaile horiek bereiztu egin nahi genuen, baitare fokuan jartzea arazo honetan, violentzia matxistaren arazo honetan gizonezkoak eta badaude, eta gizonek nolabait interpelatu egin behar dietela beste gizonei, ezetza horretan ere, jarrera egoki bat emateko. Ematen du ezta, urteak igaro ahala, aurrera pausuak eman beharko liratekela, matxismoa alde batera ustean, baina zein puntutaraino jarraitzen du errotuta matxismoak euskal gizartean? Oso errotuta dago, Euskadiko gizartean eta beste kultura guztietan ere, mundu osoan ezaguna den arazo larria da. Eta nik uste aurrera pausok, ala eta guztiz ere, nik uste nabarmena direla, eman ditugunak, azkeneko urte hauetan, bereziki nik uste dut modu berezi batean bizitzen ari gara, berdintasunaren beharra, gizon eta emakumeen artean, berdintasunaren beharra, azkeneko urte gutxi batzutik eta ona, ez? Berdintasun politikak eta bigarren mailatik nik uste lehen lerrora etortzeko momentua badu, eta nik uste dut aukera hori ezin dugula galdu.
Dena den, eta gizartean oraindik ere entzuten dira falazia eta argumentu ezakete nola definitu, ez? Baina indarkeria ez du generorik bezalako hitzak, feminazi bezalako irainak, ezta? Nola hartu, ez? Edo nola aurre egin matxismoari modu integral batean? Horrelako kanpainaren bitartez eta hainbat ekintzak ere bultzatuz. Hori prozesuaren zati bada. Eta ez gaitu harritzen, naiz eta, desde luego, gustoko mezuak, gustoko jarrerak eta izan, ez? Gustoko ez izanak. Orduan, nola jarraitu dudarik gabe berdintasun politika gehiago sustatzen, gehiago sozializatzen, gehiago hurbiltzen gizartearen gana, eta, hainbat elementu daude, arazo konplexua da, violentzia, eta konplexutasun horretan hartu behar da modu sistemikoan, eta behar dituguna dira ekintzak, estrategiak, benetan adimentsuak. Ze askotan esaten da oso arazo konplexu baten aurrean bideratu behar da baitare modu konplexuan, eta ni ez nago ados. Nik uste behar dugula gure adimena, gizarte moduan eta modu adimentsuan eta honi aurrera egitea. Gazteen artean ere antzematen dira, ez? Horrelako kezkarako bazantzuak, horrelako jarrerak, horrelako dinamika batzuk ere, ez da? Azkotan bromen testu inguruan egiten direnak, ez baina erroan matxismoa dagoela. Gazteak dira gure gizartearen zati importante bat. Eta gazteak egiten dute txiki-txikitatik eta mimetizazio horretan eta errepikatu helduok eta dauzkagun jarrerak. Bertan horregatik eta sarritan esaten dut, ezin dugula gaztengan zama guztia hau jarri. Gizarte osoaren arazo bada eta zalantzarik gabe gazteekin modu berezi batean lan berezi bat egin beharko dugula. Belaunaldi berrietara erreparatzea ezinbestekoa izango da. Ezan ere, ekin beharra dago hainbat aspektutan, kalean, etxean, lan esparruan, epaiteketan ere, instituzioetan, ikusi dugu esaterako azken astean, zenolako dinamika sortu den Madrilgo Kongresuan, Irene Monteroren aurkako irainak tarteko, atzokoan beste kakotx batez, igo zirenak, nola ikusten ari zara gertatzen ari den ustea? Egin behar deuna da, zalantzari gabe, violentziaren arazo sozial honen aurrean, benetan politizazio hortik eta kanpo egotea. Benetan, preokupantea edo kezkatzekoa, kezkagarria izan da, lege honen hasierako ibilbidean, izan duen lehenengo emaitza. Baina nik uste gauzak argitzen doaz, eta, lehenengo azterketa batean ikusi da arazo tekniko badela, beraz ezin duguna da arazo tekniko judizial bategatik lege oso bat, lege oso ondo eraiki den eta lege oso bat auzian jarri. Lehentxago aipatu duzu, ez? Aurten gizonen jarri dela erantzukizunaren foku hori, baina aspaldian eta duela urte asko ez ikusi dugula askotan emakumeen gain jausten dela ardura hori. Etxeetatik hasita ere, ez? Gertatzen da hori askotan. Horrela sozializatu gea. Eta, tamale sozializazio eredu hori dirau gure gizartean, eta sozializazio horretan nolabait edo gizonei eman zaio violentzia erabiltzeko prerrogatiba, ez emakumeari. Eta, zentzu horretan, sozializazio horretan, ahalduntze prozesuetan, emakumen ahalduntzen prozesuetan, ezaugarrietako bada, ez hitza. Eta ez hitza horretan aurkitzen dira gaur egunen eta gizonak, eta hori gestionatu egin behar da. Eta ez hitza gestionatu, eta legearen eta pixka bat fokua jartzen du nolabait edo baiezkoan, emakumen konsentimentuan edo jarri behar dela baitare erreparatu egin behar diogula horri ere. Jasarpenen eta indarkeriaren ardura soilik ez, batzutan ere justifikatzera ere heldu da emakumeen jarrerak edota arropak direla eta ez da, epaitegietan ere ikusi izan da hori.
epaitegietan ezagunak izan dira, azkeneko epaitu izan diren kasu askoen artean, baina ez bakarrik epaitegietan, baita familian ere, gure hurbileko, gure gizarte hurbileko espazioetan ere, gurasoak alabei ematen zaien eta mezuak, nola dijoazen eta jantzita kalera, ardura modu niretzako desproporzionatu batean edo behintzat desoreka batekin eta emakumengan jartzen da. Eta, kasu honetan ondo zehaztu egin behar deu, hemen ardura bakarra erasotzen duen gan jarri egin behar dela. Hezkuntza alorretik, gizarte mailan ere ekin beharreko gaia da orokorrean. Zalantzari gabe. Eta gainera, hezkuntza, familian, lagunen artean, esparru guztietan, eta zergaitik askotan esan izan ohi dugunez, hau arazo estrukturala badela, modu estrukturalean eta eragin egin behar deu. Eta hezkuntza mailan eta esparru guztietan nik uste dut gaur egunen tresnak asko baditugula garatzeko. Eta niretzako modu serioan garatzeko. Hezkuntza alorra aipatu duzu eta horretan badaukagu eredu bat eskidetza dela. Gaur egunen eta bigarren plana martxan jarrita dago, eta nik uste serio hartu egin behar direla, plangintza guzti hauek genero ikuspegia txertatuta daukatenak eta benetan daukaten horizontean, hortzimugan daukaten eta funtsean, berdintasuna da, eskubideak, emakume eta gizonen eskubideak. Kanpainari helduta uste duzu gizonen artean badaudela hainbat jarrera matxista direnak oinarrian normalizatuak daudenak? Asko daude normalizatuak, horiek deseraiki egin behar direla, baina badaude baita ere gizon asko, jarrera eta portara hoien eta zalantzarik gabe kontran daudenak, maskulinidade berri batzuk eta aldarrikatu egiten dutenak. Eta hor prozesu horretan horti dago, deseraiki egin behar ditugu, orain arte, iraun diren eta eredu desegokiak gizon eta emakumen arteko harremanean erabili izan direnak, eta eredu berriak, berritzaileak behar ditugu, eta hoiekin eta egin behar dugu aurre. Indarkeriaz hitz egiterakoan ere ezin dugu ahaztu kalea, kalean ere ez dagoelako oraindik ere berdintasunik, udan zehar ikusi dugu zer gertatu den ziztaden kontuarekin, perspektiba hartuta zer esango zenuke gaiaren inguruan? Nahiko denboraz eta gara izibili ginen ziztadaren kontuan beste violentziaren forma bada, emakumei eta nolabait mezu bat helarazteko bideratu den forma berri bat ezaguna zena, zorionez, eta aurrela esan behar deu, ziztadarekin etzi joan sustantzi kimikorik eta sumisio hori eragiteko, zorionez, baina alare beste violentziaren forma bada, eta desegokia eta zalantzari gabe irmo niretzako gaitzetzi egin behar den esperientzia bat izan dela. Baina aurrez neurtu egin zen, gidabarruan ere txertatu egin zen, nola egin behar zitzaion horri ere aurre, eta tresnak prestatzen eta bultzatzen ari gara. Kontziliazioaren eta zaintzen gaia ere hor dago, ezta? Nondik jo behar da? Momentu honetan jakin badakigu eta berdintasuna justizia eta gizarte politikako departamentoaren barruan estrategia bat edo garatzen eta diseinatzen martxan jartzen ari direla, niretzako hori bada albiste ona, eta zaintzarekin ere horro ibilbide luze bat ere badaukagu, zaintza ere gizarte honetan prestigio gutxiko lanbide bat izan da, gainera oso feminizatua izan dana, eremu pribatuan eraman izan ohi dana, baina emakumeok eta merkatu laboralera edo hurbildu garen momentutikan, benetan hortxe zaintzak hartu duena izan da erdiguna. Eta erdigune horretan eta hor interpelazioa guztiz gizarte osoarentzat eta badijua, instituzioak barne noski, baina baitare enpresak, familiak, komunitatea, merkatua bera, antolatu egin behar gea, zaintza horri bide bat emateko. Emakumearen aurkako indarkeriaren izebergaren punta horretan egongo lirateke erailketa matxistak, ezta? Nola eragin daiteke erakundeetatik? Erailketa matxistak soilik ez, beste eraso guztiak ere bai.
hori nolabait irudikatu edo erabili izan da irudi hori denok irudikatzeko benetan arazo struktural horretan eta zenolako gorputza duen, Eta izeber horren azpian, violentzia motak, harinak, larriak, danetarik, dudarik gabe, ezagutzen duguna da, izeber punta horretan dagoena. Eta berdintasun politikaren bidez, jakin badakigu, azpian dagoen guztia, azaleratu egingo dela. Horretarako ere prestatuta egon behar dugu. Nola prebentzioa, sensibilizazioa eta tresna guztiak martxan jarriz, modu paraleloan eta indarkeri kasuak eta erasotuak diren emakumeak hartatu egin behar ditugu eta erantzun egin behar dugu modu egoki batean, baina aldi berean prebentzio lana eta sensibilizazioa gure gizarteari mesede egingo diona eta hortxe esan dugun bezala benetan modu eraginkorrean eta modu erreal batean berdintasuna lortzeko gizon eta emakumeen artean. Eguneroko jarreretatik hasten da lana, ez? Kanpainan... Eguneroko gure harreman horretan gauza txikietatik eta hasi behar dugula. Kontutan hartu behar duguna da, birpentsatu egin behar ditugu gure jarrera asko, zenbateraino eragina duen, beste pertsonengan, beste emakumengan, gizonengan eta nola gutxietsi egiten ditugun hainbat kolektibo, kasu honetan emakumen kolektiboa, eta gutxiespen horretan ere badago botere harreman batean nun apurka violentzia larri batera eraman dezakena. Zer esan ematen ari da ere translegeak, gaurkoan kongresuan bosketa izango duena, zein iritzi duzu gertatzen ari denaren inguruan? Eskubidearen kontuan ere, genero identitate bestelakoak eta hartzen dutenak beren hortasunean eskubide guztiak dituztela. Eta zaindu egin behar ditugu pertsonaren eskubide guzti horiek. Beraz horretan nik ez daukat beste iruditzen zait bide bat egin beharko dutela, emakumeok eta baitare gure berdintasunean eta generoa ere hor txertatuta dagoena, baina kasu honetan maskulinizazio eta feminizazio horretan eta guk egin dugun ibilbide bezala eta beraiek ere, eta horretan bide lagunak eta ditugula eta gauza asko partekatzeko ere. Duela hilabete hartu zenuen emakunderen zuzendaritza, zer moduz doa? Intentsoa doa, pozik ere, aldi berean, lan askorekin egia da azkeneko aste hauetan, agian medioekin ere, lan importante bat izan dudet eta komentatu izan duguna baitare, nik uste dut behar dudala baitare pixka bat barne aldera etorri, etxeko lanak baitare heltzeko, baina pozik benetan ilusio handiarekin, era berean baitare gogoratzen ditut eta modu berezi batean nire atzean eta egon diren bost emakumeak, benetan begirune handiz eta hartzen dut eta beraiek jorratu duten ibilbidea, benetan momentu honetan plaza askose aberatsagoa da. Egitura sendoa dugu. Eta orain behar dugu niretzako egitura horri eta edukiaz eta beste velozidade bat jarri berdintasunaren aldera. Erronkak ez direlako gutxi izango ez da emakunderentzat ere. Ez dira makalak ez, baina era berean zoragarria da lana. Eta nik uste dut, pertsonak erdigunean jarrita, eta emakumek eta behar duten momentu honetan dauden ezberdintasunetan eta ekintza positiboak eta martxan jartzeko, denon beharra izango dugu. Miren Elgarrezta, emakunderen zuzendaria, eskerrik asko gaurkoan Hamaika Telebistara gerturatzeagatik. Zuei, benetan. Gervasio Santzezen erakusketak amaitu gabeko 40 istorio islatzen ditu. Istorio garrantzitsuak, emakumeek gatazka armatuetan bizi izan dituzten indarkeriak kontatzen ditu, hain zuzen ere. Istorio horiek agerian uzten dute bakea lortu izan arren, indarkeria amaitzeko ezinbestekoa dela genero ikuspegia aplikatzea nazioarteko gatazken konponbideak bilatzean. Emakume eta gizonen arteko berdintasunaren alde. Emakumeek desberdinkeria larria pairatzen dute planeta osoan, eta desberdinkeria hori areagotu egiten da gatazka armatuetan. Gervasio Santzezen erakusketak argazkien bidez gerretako biktima zibilen istorioak aldarrikatzen ditu, eta erakusten du gatazkak ez direla amaitzen gerrak amaitzen direnean.
Gervasio Sánchez kazetaria da eta haren lanak Heraldo de Aragon egunkarian argitaratu ohi dira. Dozena bat argazki libururen baino gehiagoen egilea da, eta gainera jaso dituen sari ugarien artean 2009ko argazkigintza sari nazionala nabarmentzen dute. UNESCO-ren bakearen aldeko ordezkari berezia da 1988tik, eta 2011an elkartasun sozialaren ordena zibilaren gurutze handia eman zion estatuko gobernuak. Erakusketa abenduaren 11 arte ikusgai izango da Montermoso kulturunean. Beldurraren eta kontrolaren aurrean justizia feminista antolatuta gauden lelopean kalera ateratzeko deia luzatu du Euskal Herriko mugimendu feministak. Emakumeen gaineko indarkeria salatzeko egunean autodefentza feminista aldarrikatuko dute. Helene Lopetegi da, Bilgune feministako kidea. Kaixo, Helene? Kaixo, egunon. Bueno, esan bezala, azaroaren 25erako autodefentza feministarako aldarria egin duzue praktikan, zenolako bideak hartitzake honek? Bueno, aurten autodefentsa feministarako aldarria egitera erabakitzen dugu Bilgunetik atera egun kartelean, eta autodefentsa feministak 1000 bide hartitzake, izan gure artean sareak eraikitzaena, izan eraso baten aurrean hartzen dugu erantzuteko modua erabakitzerako orduan, ez? Orduan autodefentsa feminista bada kontzeptu zabal bat, eta urteak da gamazkiguna praktikan jartzen, eta hori esan bezala forma eta 1000 bide hartitzakena, ez? Kartelean, Bilgunenen kartelean ikusi daitezke hainbat marrazki, autodefentsa feminista horrek guretzat hartitzaken forma horiek Aurtengoan gainera eta ardura gizonengan jarri da, eta zenbat alditan entzun ditugun erasotzaile baten ahotan ere feminismoaren aldarriak edota matxismoaren aurkakoak, ez, baina praktikan gero ez datozenak bat. Bai, a ber, ez da aurtengo kontua garrik gizonengan jartzen dugula ardura, ez, denbora daramagu hau exigitzen, eta bada azken urtetan gertatu den zerbait, ez, olatu feminista hauek iritsi denean, gizon asko ikasi dutela zaleko diskurso bat plazaratzen, baina gero praktikan ez dela ezer aldatu, ez? Orduan, exigitzen duguna da benetako ardura eta erantzukizuna hartzea, ez bakarrik maila individualean, baizik eta beraien inguruko gizonekin ere lanketak egitea, ez izatea konplize eta bueno, aliatu feminista izan ebaldun dute, bigarren planoan egon detezkela, baina hori, ardura eta erantzukizun osoarekin. Ez bakarrik azaleko diskursoak esaten gero praktikan ez baute zer aldu. Justizia feminista ere aldarrikatzen duzu, izan ere indarkeria matxistaren aurrean nolako ezaten ari da epaitegietan egindako bidea edo bide judiziala? Bueno, are ikusten da, ez? Osea, justiziaren bidea ez dela eraginkorra indarkeria matxistaren aurka borrokatzeko edo, ez izan ere badakigu justizia ez dela feminista, mugimendu feministatik bide penala ez da lehenesten dugun bide bat, badakigulako emakumeak sarritan biktimazatzen dituela, eta nolabait ez dago punitivismoak ez dakarrela inungo ez erreparazio ez aitortzariak indarkeria matxista hori jasan dutenen ganako, eta orduan bide judiziala ez dugu ikusten bide eragin korrena dela. Hildo horretatik ere berriro ere piztu da aspaldian mugimendu feministaren baitan bazegoen eztabaida eta hausnarketa bat horixe da zigorren ingurukoa, ez, soilik bai da baietz legeak auspotutako hori, zein da zuen jarrera honen aurrean? Bueno, egia da azken asteetan, ez, soilik bai da bai legearen arira komunikade bide guztietan etengabe ateratzen ari den gauza bat dela. Guk ez dugu sakonki sartu nahi eztabaida honetan, bere garrantzia badu, baina kasi anekdotikoa izan daiteke, beste bat gehiago, esan bezala justizia eta epaiak ez dira feministak, beraz, aplikatzen diren legeak ez dute inungo oinarri feministarik, eta esan bezala ez dira eraginkorrak indarkeria matxistaren aurrean. Justizia feminista bezala ulertzen dugu, lehen aipatu bezala, autodefentsa feministaren bidetik, sortu ditzakegun gure arteko sareak, erantzunak ematerako orduan guk erabakitzen ditugun bideak, guk
egiztatzen ditugun bestelako bideak ez, eta justizia feministarena, mugimendu feministatik egiten dugula. Badakigulako, marko legegilea ez dela feminista, beraz, egon daitezken lege guztiek dutela oinarrian utxune bat. Bai da bai legearekin berdin, eta gainera iruditzen zaigu beste kontu askorekin bezala morboan erortzen direla komunikabideak, eta beraz, bizartan ere hori zabaltzen dela, eta gauza konkretuetara juten, udaran zizkarekin gertatu zen bezala, ez? Aber zenbat egon diren, edo zenbat ezakit nun, ezakit zeinek, eta doazela benetan arazoaren. Aldarri guztiak mahai gainean, bihar kalera ateratzeko deia ere egin duzue. Helene Lopetegi, Bilgune Feministatik, eskerrik asko. Bai, mi esker zuei. Amabi urte zazpikoentzat garraio publikoa doakoa izango da Gasteizen. Euskadin Gasteiz neurri hau onartu duen hiriburu bakarra da. Gasteizko alkateak, Gorka Hurtaranek, garraio publikoen deskontuen eztabaida hasi zenetik bere proposamena izan zen 12 urte zazpikoentzat doakoa izatea. Eusko Jaurlaritzara eraman zuen proposamena EH Bilduk eta ez zen onartu. Soilik aurrera eraman zituzten garraioko deskontuak urtearen amaierara arte. Era berean Bizkaiko batzar nagusietan doakotasunaren inguruan eztabaidatu zen baita ere. EH Bilduk berriz eraman zuen proposamena eta berriz ukatu zuten. Gauzak horrela Euskadin soilik Gasteizen 12 urte zazpiko umeek bidaiatuko dute dohainek garraio publikoan. Izan ere, Gasteizko udalak 2023ko aurrekontuetan aurreikusi dituzte deskontu hauek, baita doakotasuna ere. Eta aurrera eraman dute proposamena. Azaroaren 21etik aurrera udaletzeko webgunean formularioa bete behar dute 12 urte azpiko umeek, eta abenduaren 12tik gizarte etxeetan eskatu dezakete txartel berria. Txartela 5 eta 11 urteko adintarteko umeei emango zaie. Izan ere, 5 urtetik beherakoek dagoeneko erabiltzen dute doako garraioa. Onartzekotan, 28.000 bat adingaberi egingo lieke mesede. Arrea jatetxe arabarrak Mitzelin izarra jaso du, Kanpezun Araba edorta Alamo jaio zen eta Donostian hasi zuen bere ibilbide profesionala. Denborak aurrera egin ahala bere herrira bueltatu zen eta arrea jatetzea ireki zuen. Gauzak horrela, arrea da Euskadin Mitzelin izarra jaso duen jatetxe bakarra. Kanpezuko arrea jatetzeak bere lehenengo Mitzelin izarra eskuratu du. Edorta Alamo sukaldariak unkituta jaso du jaka eta bere zenidei eta familiari eskertu zien egindako guztia. Alfuego jatetzea ireki zuen Donostian eta bere ibilbide ospetsua bertan hasi zuen. Ondoren Kanpezura bueltatu zen jaioterrira eta arrea jatetzea martxan jarri zuen. Lehenengo Mitzelin izarra jaso du eta oraingoan Araban jaso duen jatetxe bakarra da. Bueno, poses handiarekin, azkenean hau gu arrearentzat, taldearentzat, edortarentzat, familiarentzat eta kanpezu eta mendealde osoarentzat sorionez pilo bat eta asko posten gara eta hori oso posik dakagun bidea ja lan egiten dugun moduan ta holan, bai, azkenean da gure lana eta beste aldetik gauza hauek etortzen dienean eta ez dago gure euskuz. Arrea jaio zen duela pilo bat edortaren buruan. Beraz zeuen Donostin, Afuego Negronekin ta holan, eta beti bere ideia izan zen bere herrira berriro bueltatzea, eta eki genuen ja huelen gumea, eta historia ja zen beste bizi modu bat egotea, ja beste modu batean bizitzea, eta hor hasi zen, beste gero ja behiratu
beratu zuen etxe bat bizitzeko, jatetzea montatzeko eta balan, eta mendealdea pizkat defendatzeko. Dakogu plater berezi bat, gure ideia eta gure filosofia da, pizkat hemen kultura gastronomika egon dena eta hori defendatu, baina batez ere movimentu furtiboa defendatu eta bai kangrejoa, bai usoa, bai basurdea, eta tradizional plater asko defendatu eta Sí, bueno, somos aquí del pueblo y hemos estado en Larrea, hemos ido varias veces y eso hemos disfrutado ahí en varias ocasiones, vamos, desde el principio. Le sitúa un poco a Campezo en el mapa, ¿no? Y entonces, pues supongo que para el pueblo muy bien. Y se nota que viene gente de fuera a comer exclusivamente a Campezo. Dios, sí, muchas. Sí, pero que muy bien, ¿eh? Se lo merece de verdad. Bueno, ondo, posi. Azkenean berriz ere, bueno, nolabait mapan jartzen gaitu ere bai, herri alako herri txiki bat olan jartzea, eta gero laguna ere delako, eta bere gaitu postutzea, beragatik eta familiagatik, claro. Niri piloa gustatzen zain, ni bere fan number one bat naiz, orduan, badakit mundu guztiaren txatagian ez dela. Ez dela, jende guztiari igual ez eskiolako gustatzen, eiza produktuak edo tabar, ez? Baina egiten duena oso egiten du. Kulturak leihoa beteko du abenduan eta azaroren azken asteburuan ere eskaintza zabala izango du. Ostiraldean bokalia taldeak hiria bizitatuko du eta egun horretan ere dantza ikustaldia eskainiko da Jose Ramon Aketxe plazan. Eta asteburuan zehar Black Izbeltza Ainoa eta Los Buscamundos filmak ikusteko aukera egongo da. Abenduan bestalde, aipatu legez, eskaintza kultural zabala izango du leihoak, ala musikak bere lekua izango du. Kataluniako taldea abenduaren 16an leihoan izango da arratsaldeko 8:30. Hilaren 18an berriz leihoara ere iritziko da goazen 9.0 denboraldia. Arratsaldeko 5etan zein 7etan ikusteko aukera egongo da gainera. Eta antzerkiaz blaituko da leihoa urteko azken hilabetean. Gabonetan antzerkira izeneko ekimena delata. Hala abenduaren 26an Muna taldearen ikuskizuna helduko da eta hurrengo egunen aldiz Numenak eta 28an Gaztela Leongo La Mejor Obra del Mundo antzeslena ikusgai egongo da. Aurrek ere antzerkiaz gozatzeko aukera izango dute. Potz eta Lotz pailazoek aireportua lana antzestuko dute eta familia guztiarentzat zuzenduta dagoen munduari itzura 80 egunetan obra ere leihoara helduko da. Edonola ere, ikuskizun eta ekitaldien informazio gehigarria kulturleioa.com atarian eskura dago. COP27 klima larrialdiari aurre egiteko Egipton egin den goi bilera amaituta emaitza gazigozoa izan da. Urrats garrantzitsu bat eman da bai klima aldaketak gehien kaltetzen dituen herrialdeak laguntzeko funtsa sortza adostera heldu dira. Baina berotegi efektuko gasen isurketak murrizteko erabakirik ez da hartu. Horren aurrean zailtasun, Arantxa Tapia Euskal Autonomia Erkidegoko ingurumen sailburuak deskarbonizaziorako bidean bere biziko lana egin behar dela azpimarratu du. Orain inoiz baino gehiago berretsi egin behar dugu deskarbonizazioa eta mundu mailan egin behar dugun lan eta erronka handi honei heldu behar diogula guztion artean. Testuinguru honetan ekodiseinuari eta ekonomia zirkularrari buruzko Europa hegoaldeko ekitaldirik handiena abian da Gipuzkoan, Irunen, Basque Circular Summit deiturikoa. Ekitaldiak ekonomia zirkularraren erronka garrantzitsuei buruz ohartaraztea eta euskal ekonomiarako sortutako aukerak aztertza ditu xede besteak beste. Euskal Herriaren motor den industriaren inguruan hausnartuko dute Europako itun berdea mahai gainean jarriz. Horrela ekonomia zirkularraren aldeko apustua areagotu nahi da. Ildo horretan bi helburu nagusi dituzte. Alde batetikan jasangarriagoak izan gaitezen eta beste alde batetikan ekonomia desberdin bat martxan jarri dezagun bere ahalmenekin, hau da, enplegu berriak eta ekonomi berriak sustatzen. Ekonomia zirkularraren inguruan eta gehiago Irungo Fikoban izango dira azaroaren 25 bitartean. Finantza jasangarriak, deskarbonizazioa, ekodiseinua eta ekoberrikuntza ardatz izanik.
Liebe Mitmenschen, ich stehe heute hier, weil wir die Klimakatastrophe kollektiv verdrängen und damit unseren Kindern ein Leben in Sicherheit und Frieden wegnehmen. Wir alle tragen Verantwortung für die folgenden Generationen. Jetzt zu wenig zu tun bedeutet, Mitschuld zu tragen an der größten Katastrophe, die die Menschheit je erlebt hat. Genau wie es nur ein Geigenkonzert von Beethoven gibt, haben wir auch nur diesen einen Planeten, dessen Grenzen wir so sehr missachten, dass klimabedingte Katastrophen häufiger und tödlicher werden. Es wird keine Elbphilharmonie mehr geben, wo wir Beethoven genießen können, wenn Hamburg unter Wasser steht. Die Krise ist jetzt. Sie eskaliert jetzt in diesem Moment vor unseren Augen. Eta ziur gaude, gaur espada bihar berriro erreferenduma gauzatuko dutela. Ziur gaude moduan, Euskal Herritarrok ere, hori egin eta lortuko dugula. Alde batetik, autodeterminazioaren auzia Europa mailan ere jokatu behar dela eta Europak ere baduela horren inguruan zeresana berresten dugu. Gai horren inguruan gehiago hitz egiteko, pantailaren bestaldean daukagu Miriam Miranda, musika bulegotik. Gabon, Miriam. Gabon, eta eskerrik asko gonbiteagatik. Eskerrik asko zuri, gurekin egoteagatik. Esan dugu jada, bihar eta etzi, topaketa batzuk antolatuko dituzue Tabakaleran. Zer ikusi dezakete bertaratzen diren pertsona guztiek? Nik uste dut ikusi topaketa hauek edozein pertsonei zuzenduta daude, bai? Publiko orokorari, kultura eta musika gustatzen zaien pertsonei eta gizarteari oroar. Ze ikusi dezakete? Ikusi dezakete alderdi akademikoago bat eta alderdi artistikoago bat non puntu amankomun bat daukaten, alegia komunitate honetako pertsonak eta artistak nola bizi duten beraien jarduera profesionala. Hori da nik ardatz bezala hori da ikusi dezaketena eta gehien bat ikasi dezaketena eta dezakeguna guk ere. Zer nolako egoera daukatela kolektiboa edo komunitatea? Esango zenuke, nolakoa da egungo egoera? Begira, hor autokritika egin beharra daukagu, guk eragile bezala, eta nik uste dut erakunde publikoek ere bai, eta gizarteak oroar zeren topaketa hauek antolatzen hasi ginenean, konturatu ginean oso informazio gutxi zegoela. Oso gutxi, eta hori ere bada gure erronkatako bat, alegia, ikustaraztea eta plazaratzea ze erronkak dituzten pertsona hauek jarduera profesionala aurrera ateratzen dutenean, ez? Orduan, orain bertan galdera horreri ezin dizut erantzun, baina bai gustatuko litzaidake jarduera hauen ondoren erantzun bat gutxienez eman ahal izatea, bai. Ikusi dugu kartel zoragarria daukazuela prestatuta bi egun hauetarako. Zergatik uste duzu dela garrantzitsua horrelako ekimenak aurrera ateratzea? Nik uste dut, musika bulegoarentzat nahitaezko ekitaldi bat zen, gu baditugu genero politikak, baina beti genero politikak eta genero berdintasuna ulertua izan da edo izaten ari da emakume gizon sexualitate edo tendentzia horretatik, ez? Baina guretzako bazen gure beharra eta gure nahia izatea emakume gizon eta edozein sexualitate edo intimitate ikuspuntutik, ez? Zur artista batzea, oholtza gainea igotzen zea, kultura arloan lan egiten duzu eta guk horreri berdin zaio, ze etiketa edo ez etiketa izan, guk horreri ikuspuntu bat, horren ikuspuntua jakin nahi dugu eta guk horreri balore bat eman nahi diogu eta gehien bat sustatu eta bisibilizatu egin nahi dugu. Hori izan zen gure erronka nagusia. Miriam,
Eskerrik asko gurekin gaur egoteagatik, gertutik jarraituko dugu jardunaldien nondik norakoa, zorte asko eta esandakoa. Mila esker, Gabonetan gurekin egoteagatik. Eskerrik asko zuei, Gabon pasa. Euskaldunaren kupo hori dut betea, esanekoa izan eta bakea, aski alda maite dut ozen esatea. Euskaraz bada zerbait, hitzeko izatea. Esazu hitz bat asendotuko naiz, hitz bakar batek suak izten du maiz, martxan ipini ahota belarri, ari entzunari. Zu etxerako eta zu kalerako, jolaserako eta lanerako, martxan ipini ahota belarri, ari entzunari. Zagarra dugu manzana eta ikatza da karbon, sakbon dugu ikatza eta zagarra ponpon. Mende erdi bat joan da eta hor konpon. Beti toki berean, Ezin gintezke egon, esazu hitz bat asendotuko naiz, hitz bakar batek suak izten du maiz, martxan ipini ahota belarri, ari entzunari. Zu etxerako eta zu kalerako, jolaserako eta lanerako, martxan ipini ahota belarri, ari entzunari. Ordezko gurasobi gaztelera frantzez, nire erabakita, nire borondatez, banoa aspaldiko desioa betez, agurra aita ta ama ondo bizi bitez. Erronka haugo ez gorde golkoan, jarraipen txiki asko da jokoan, martxan ipini ahota belarri, ari entzunari. Erronka haugo ez gorde golkoan, jarraipen txiki asko da jokoan, martxan ipini ahota belarri, ari entzunari. urte pare bat ez garela gegoten, udaberrize izoztu zanetik, beste bategaz zauzela babakik, da ni zure deiaren zain oraindik, oraindik. Kalien agurrek beti laburrek, zorizontasun itxura hori ez dut zinisten, ze ondino gurutzatzen garenien, zue ikusten dut, zure begitzetan, bizotzak ez dugu zurrik ezaten. Inoiz, eunda berrogeire jartzen da nien, da ezin disimulatu, errege egiten gaitu, da ezin
Banak ez deu zaurizek zarratzen, norberak ondo josten ez badauz. Bakarrik egotik ezaia banarren, bitxotzaren gainetik ezaiagoa dau. Alkoholak leitzoak zabaltzen hasi da, imanak elkarren ganak hurbiltzen doaz. Barriro ere, lietak gagoz gu, etxerako prisarik gaur besteko gu. Azalak ez den musurrik ezaten, inoiz, enda berrogeide jartzen da nien, da ezin disimulatu, errege egiten gaitu, da ezin disimulatu, zeo zerbait goguleko, da badakiguleko. Ezin disimulatu, da badakiguleko. Beste bat. Da ezin disimulatu, da ezin dugu disimulatu. Esango dut negu gorriak. Niretzako horra hasi zen guztia. Gainera gogoratzen dut txikita Manuela kasete bat, Txirri Mirri eta Txiribitonen kasete bat erabiltzen duen gainean, diskak musika grabatzeko. Ondoren etorri zen Beach Boys, Surfing USA diska, eta gero ja neguren gure jarrera. Eta ja hortik aurrera rockarekin sartu nintzen duten askatuko rapio iruditzen zait kriston diskazoa. Bai, erritmo aldetik, soinu aldetik, baina abestiak dira oso bereziak, eta uste dut Euskal Herrian egin den diskorik onendetakoa dela. Esango dut Ruperren zaindu maite duzun hori. Horrekin uste dut guztia esan da dagoela. Lizabok badu Animalia lotzatuen putzua diskoan, bigarren abestiaren hasieran esaten du norberak badu bere aria korapio hontan. Eta gustatzen zait pilo bat. Nola dagoen sartuta, non, eta gainera hasiera da. Brutala. Asko daude, baina nik esango nuke bateria aldetik esango dut John Theodore. Ibili da Mars Volta taldean, orain Queens of Stone Age taldearekin dabil, eta tipo oso elegantea jotzen, abestiak oso ondo biribiltzen ditu, eta asko gustatzen zait gainera eskerreko hankan ora eramaten duen Charlesarekin, eta erreferentea niretzako. Normalean, CD-a erosi dut beti, CD-a orain viniloa igual gehiago, baina entzun azkenean digitalean. Así que, horre dira nire entzuteko. Esango dut Gasteizko gaztetxea. Referentea, beharrezkoa eta batez ere gu bezalako taldeentzat. Así que jarri bezala. Gasteizko Geldorado aretoa. Ez dakit zer den, baina kontzertuek badute zerbait oso berezia eta ez dakit zer den soinua, giroa edo oso leku berezia eta referentea baita ere rockarentzat. Justo, konkretuki, Geldoradon, 2009an uste dut izan zela Modern Superior taldeak eman zuen kontzertua, izan zela itzela, gainera agertu nintzen hande pizka de rebote, eta izan zen, brutala. Eta gero baita ere, uste dut aipatzekoa dela, Morrikonek beken eman zuen kontzertua, historikoa, ez? Gainera, guruan jendean egarrez, eta, izan zen unkigarria, gogoratzen dut, gainera izan zen anaiarekin batera erosi genuen lehenengo CD-a, izan zen Nirvanaren Nevermind CD-a. Gainera,
Azkenengo biak erosi dituenak dira Bonbereneak ateratako bi diskak eta biak talde gasteiztarrak, Gigante eta Losado. Thank